Eta jarraian argindarraren preziori heldu behar diogu, izan ere atzoko honetan marka guztiak hautsi baitzituen. Egia esan goia jo zuen. Begira, atzo arratsaldea, 7:00 zortzietara bitartean, megabatio ordukoa 180 euro ordaindu zen. Zehatz esan da 182,54 megabatio ordukoa. Eta hori atzo, orain arteko preziorik altuena urtarrilean dago. Urtarrilaren 25ean gertatu zen, gauez, 9:00 bitartean orduan 182,0,5. Baina kontutan hartu behar da, urtarrilaren 25ean sekulako hotza egin zuela eta horren bestez eskaria izugarri izan zela. Baina ez da hori atzoko kasua. Ainhoa Irazusta, beraz, atzo zergatik izan zuen megabatio orduak horrelako prezio altua. Urreta haize eskasiak beste iturrietara jotzera behartzen du merkatua argindarra sortzeko, eta gas eta ikatzera jo beharra, eta hauen erabilpenak garestitu egiten du elektrizitatearen prezioa. Dena den, Espainiako merkatu eta lehia batzordea ikertzen ari da atzoko ezoiko gorakada. Hori gorakada honek etxe bizitzen erdiei gutxi gora bera eragintzien, izan ere etxeko puru horrek dauka tarifa arautua, hau da sistema horren bitartez, egunero enkanteetan erosten dute elektrizitatea eta eguneroko ekoizpenak markatzen du prezioa. Gauzak horrela, argi geratzen da euriaren beharra dagoela, zentral hidroelektrikoek lan gehiago egin dezaten. Eguraldiak euri eta haize faltak ekarri du argindarraren prezioaren igoera. Horrek egiten du erregai fosil gehiago sartzea eta horrek prezioa igotzen du. 24 orduko aurrerapenarekin eta orduz ordu ezartzen da prezioa handizkako merkatuan. Eta azkenean sartzen diren azkeneko energiak dira prezioa igotzen dutenak. Eta sistema doitzeko gertatzen den kostuak ere izan du eragina. Ajuste bat egoten da, baina azkenean ere pizkat, nahiak egoten dira. Iaz data berdinean, 54 euro megabatio egunean zen prezioa eta urten 61. Eta horren guztiaren eraginez, kilobat orduak 0,18 euroko prezioa hartu zuen. Goia jo du aurten argindarrak, atzo arratsaldeko 7 eta 8 bitartean. Eragina dauka holako merkatuko prezio puntu honek, base komertzializadora mota daukasun. Energia ministeriotik atzokoa puntuala eta oiz kanpokoa izan zela adierazi dute. Bai tendentzia bat izan da, eta bai espero da, datorren hilabeterako, bai euria astea, haize astea gehiago eta apurtu bat prezioa jaisten joatea. Eguraldiak lagunduko duen esperantzarekin, iazko urriko fakturarekin alderatuta, aurtengoa 8% garestitu da batez beste.